atera gara, pues, zerbitzu pribatuko ordezkari sindikalak, labekoak, pandemia honetan eman diren egoerak oso latza bizi izan direlako sektore honetan. Egia da, bi egoera oso ezberdinak eman direla, baina bi apuntu berdinatik ateratzen ziren zel dela prekarietatea. Reforma laboral, ala patronal! Reforma laboral, ala patronal! Orduan gaur ateratzen gara alde batetik salatzeko, erteak inposatutako erteak doan izan direla patronalarentzako, baina egiten dutena batzuk aldarrikatzen duten bezala ez dela enplegua bermatu, baizik eta pobrezia areagotu. Eta bestetik ere aldarrikatzeko zerbitzu esentzialak ikusi ditugula zeintzuk diren, zeintzuk bermatzen duten gizarte bat bizi ahal izateko, zenolako enpresak eta langileak behar ditugun, eta horientzako aldarrikapena da duintasuna, regularizazioa eta publifikazioa. Go ez COVID!